Bueno, lanean hasteko prest, baina horretarako osagaiak esan behar dizkizuet. Hemen txipiroi handi bat, txipiroi tinta, tipula, piperberdia, patata, gurina eta esne gaina. Lanean hasteko prest, ezta? Bai, nizunen ja martxan. Hori da, bai. Marmitako harin bada, lehen abizi pentsatzea tipula potxatu berko da? Bai, hori da, tipula eta piperra bai. Lan hori kentzen badiazu, nahiago dut. Hori da, bale. Hola, aurreratu ingo dugu pixka bat. Eta nola nahi zu txikin Bai. da, ala zea Juliana era? Juliana era fin-fina, biak. Bale. Bitarten, hemen hori pixka botako dugu, gero potxatzen jartzeko, eta nik hongo naiz txipiroia moztutzen, eta jarriko dut baita marmitako egiteko krema, patatan krema, jarriko dut patata baita egosten. Bai, zuk inbertizu marmitakoak inozai, marmitakoa ditzen dara, baina gero toke fashion horietako bat emango diozu, pentsatzen, hori da. Hori ikusten detelako zipoia, ez da? Hori da. Hori da, bueno. Nik marmitakoak, askotan hori atunakin, berdelakin ere bai gaur egun, olagarruakin ere bai, baina txipiroiekin, ez dut usten behin indetenikan. Nola, beti arrai urdinekin inda normalen, nik egin desberdin egiteagatik nahi nuen egitea txipiroiakin. Nola, hemengoa da baita txipiroia, bueno... Ez que txipiroia indeu hemen modu askotara, baina bera, marmitako bezala, inoiz ez. Bai, ez da marmitako klasiko bat ere, pixka bat aldatuta, baina azkenean zaporea hor dago, eta, bueno, nire beste ikuspuntu bat. Hori da, ondo. Eta, bueno. Bai, marmitako azken finean zer da, patata, hori da. Bai atunekin, bai ezekin berdelakin ere bai, eta gaur txipiroiakin. Hori da. Eta jarriko dugu pixka bat. Edarki ba. Gure marmitako desberdina, bertzen moz ateratzen zaigun. Zemuz, zaiatuko behar ondo egiten da. Bai, nik uste ingrediente hona ditugu, orduan platera txarra egin badugu. Bai, zaborez goxua, ez da? Hori da. Hori da, goi txura txikusiko dugu. Hori da. Edarki ba. Baita ingo ditugu patata batzuk txikiak eta frejitu ingo ditugu, baita. Gero jarriko diogu marmitakoari, duan, esatu behar ditut. Prejituta, ez da? Bai, txikiak, ze gero jarriko ditugu... Bai, laukitan bezala hola? Hori da. Eta gero, patata puskak aprobetxatuko ditugu egiteko patatan krema. Hauek utziko ikusten. Bueno, garko honetan badakizu, adi egon zait, ez guztiok, marmitakoak ingabiltza, baina hemen bukaera, ez diotela ulertzen nolako izango dan. Siaro desberdin izango dela. Bai, hori da. Azkenean ikusko dugu, baina, bueno, beste desberdintasun bat ikusko dugu, baina, aunque saborea horgeratuko da, sabore tradizional bat. Hori da. Patata ondo zoaz, Pili? Bai. Eta hemen lan aurreratzen. Oso ondo. Eta txipiroia moztuko dugu baita. Piskat adina hemen, begiratzen. Ebakik eziteko, bakizu. Zein da lan hain da, kutsillo handi honekin da, piskat. Behatzekin mintzak kontuz. Xilduta hain da, listo. Hori da. Bueno, nik hau zuk izan da bezala, Juliana eran ebakita, eta prest. Bien martxan jarriko txugu. Bai, klaro. Bilak martxan, ez da? Bai, bilak. Zuk prest utzi dizkazu, baina nahi hasu intzazu epiztia. Bueno, berdin da. Hasi nahiz tipulak inda piper berdiak inda. Momentu baten dana de... Bai, ziton. Haura da, honekin berdu irakin, ez da? Hau xekin indarge joan ipiniko ez, eta hau berotzen. Hori da. Zondo. Txipiroia moztuko dut, binetartean, laukitan. Hori da, bai. Tinta inda ekarri duzu, ez da? Bai, hau azkenian... Da salsa, txipiroian salsa, eta da, ia berdina, baina gero esplikatuko dut nola egiten deten. Ze momentotan botatzen duzun txipirien tinta. Hori da, eta ikusko dugu hobeto gero, ze orain esaten badet. Bai, hobeto ulertuko dugu. Prozesuan hobeto ulertzen da, hori da. Barrura. Hola, xen. Primera. Azkenean
Lauki txiki hauek gero geratzen dira, mermatuta, eta txiki-txikiak. Hori da, bai. Orduan. Hoxen, erke. Baita, tripa berotzeko aparta. Gaur tripa eta gorputza eta bana berotu behar. Olako guraldikin berotu beharra dakagu. Zuzi biharre gorko honetan. Bai. Honetik txarra ere biegunetan sartu dira. Guraldi honetikan, txarrea, derrepente. Ez digutzi. Ez gaude batea klimatatuta. Bai. Hori da, bai. Pasatu ginen horrela enegutik udara eta udaratik negura berdin-berdina. Hori da. Itxason bainatzen eta gaur, bustitzen, erditakin. Hori da. Horro aldaketa. Horro aterkia behar. Hori da, karrena. Arki. Hau, hola xe, ondo dikoa, ez da? Bai. Bai, ez dut zer, nazteko. Bueno, zu kontatu ziazun baita ere, adibidez, gazta lehiaketan parte hartzen dezula. Bai. Baina epaimai bezala? Epaimai bezala, bai. Epaimai bezala, uarten iten da, Iazabalago gaztako Naparruko... Bai, izen handilean hori izan, nik ezakizuen herrian iten da noiz, baina uarte harakilekoak izen handilean daka. Bai, uarte, nire herrian iten da feritan baita, zonako gaztarena. Bai. Ni aldin batez egon nian hor, baina behin uste du bakari honitala. Eta uarten, deitzen diate, eta aldeten nian mintzat, juten naiz. Beti ezin da, lanakin. Hori, bai, abuztuaren azkeneko igandean. Beira. Bai. Beti azkeneko igandean. Nola tokatzen den, horren txiten da. Bai, aizu, igual pixka tolio, pixka gehiago bota? Bai, ikusten bat falta zaiola, botako dugu. Uste bat. Hori pikatzen du, negarra emateko gogo ematen du. Bai. Beia, bustitzen izazkit. Bai, nik bai, bixi. Eta apartatuko gara eta listo. Aizu, eta epaimai zaudenean, gehien bat zaudeztenean jatetxetakoak, idazleak, olako aukerak eta bat izaten da, ez? Denetik egoten da, jatetxekoak, egoten da idazleak, egoten dia denominazioko jendea baita. Hori bai, Idia Zabal jatorri izendapenakoak mai bakoitzian, pixkat erakusten eta, bueno, beak agintea markatzen du baita, ez? Hori da, unibertsitateko irakaslea baita, egoten dia, pixkat danetikan hori da. Eta gero, beti hor daude 9 puntu markatu behar izaten dianak, hori forma, altura, garbila dago, azala, hori da, azala, forma... Begillak ezin du izan, arroz... Hori da, ale baten, baina undillo guak, ondo zakabanatuta. Gireta, baita ego begiratzen da. Baitare, bai. Eta gero nola ez guztua, reguztua eta uzaiare, bai. Hori da. 9 puntu ozten dediala eta, bai. Bai. Eta denetikan saborea da gehien baloratzen dena, baina besteak ere garrantzitsua dira. Nizaten naiz Elgoibarren, epaimai bezala, eta gero Deban. Bai, biherri horietan, bai. Horren zin baino esperientzi gehiago daukazu, ez, baina, beak erakusten du, Bai. Biherritan. Bai. Polik izaten da. Bai. Azkenean ikusten zu gazta bat, bestia, eta hau ondo dago, bestia pixka bat ez dago, baina, generalki izaten dute nahiko berdintxok izaten dira. Azkenean ez dakizu zein dan pixka bat... Puntuen arabera izaten da, hoi da. Baina, Bai, daiko gaztai gehiak daude momentu honetan goin mailakoak, Horri biltzen beti 8 9, pam, punto gora, punto dena. Bai. Erki ba, zemuz guaz? Ondo. Hori utziko dugu egosten, patata, eta hau potxatzen. Hori da. Orduan potxatu eta egozi bitartian, bere alagatoz. Baixen, ja, tipula zuiztikuta, ez da? Bai, nik uste ja hori ina dago, kaula. Haine botako dugu txipia. Txipiriak, bai. Ginetikan. Eta... Hau, xabe joan da egiten. Bai. Eta barura. Bai. Dana, barran. Listo. Jarke. Oso, ondo. Hori joan da egiten. Eta patata baita martxan daukagu, nik uste hori berehala inik egongo dela. Egozita ditugunak? Bai, nik uste baietz. Bale. Nola dauden. Bai.
Bai. Listo. Bai. Ezin bera dutzatik anatea? Bai, utxontatik aterako ditugu. Bai. Eta igual jarriko ditugu... Beste ontzi batian? Bai, txoin. Janduko diot hemen utxa. Bai. Eta ontzi beha aprobetxatu? Hau beha, aprobetxatuko dugu. Eskera aprobetxatu, ontzi beha gutxio garbitzeko. Zta? Hori da. Lan gutxi honeko lan egea egiten. Bale, oin esnegaia botako diogu. Bai. Hori da zuk sartuko zuna giozipoian? Hori da. Bale. Esnegaia eta gurina sartuko diogu baita. Bale, zati bat. Zua martxan. Horrela, kutxuera bera. Eta hau irakin dezala berriro, baina la patata ina daukagu. Bai. Ego ja krema bat ingo dugu honekin, eta listo. Atza pixka botako diogu baita. Bai, hori da. Eta txipiroia eta azkeneko momentuan botatzen dio, pasatzen zaio, asko irakitikoan, gero igual geratu daiteke pixka bat indartsua, osea, gortuta. Bai, gortu fuerte bezala eta nahiago eta azkenean montatzea baita. Bale. Baina gondo dijoan Ba, oso ondo, primeran. Bai, zua pixka bajapingo diot? Ba, jetxiozu pixkat. Hau beharke. Hau ireketen hasi da. Bai. Hau birrindu egingo dugu eta gero bitarten jungoa patata frejituak egiten. Jartzeko... Askotan marmitako da nien dola patatak ez ditugu prejitzen, gehien bat egosiak izaten dira. Egosiak izaten dira, baina garbitu. Beste modu bat ikusteko eta egiteko. Bai, desietzen, no? Bukaero ikusteko. Bai. Bueno, ja gutxi geratzen da. Azken lana handiena ina ditugu. Claro, tipula txikitu, txipiruiare bai. Hori da, nagar pixka bat baita egin. Orduan. Bai. Honekin listo, hau ja listo. Listo, berrintzeko listo, ezta? Listo, berrintzeko. Zaten garriko dut hau, martxan. Olioa. Olioa batako diot. Olio ikusten dut ekilore olioa, ezta? Bai, ekilore da, bai. Ze beste olioakoa igual ematen dio sabore pixka patatari eta nahi ez da nahi. Vale. Hori ba, hau berotu bitartean eta hau birrindu bitartean bagatoz. Tekstura fin hartu du, Bai, ja krema geratu da. Bai. Txe ditzen, listo? Nik uste bai, ja. Hala. Hoi, listo. Listo, estatu honen bazu. Eta olioa baita ja, beroa daukagu, bota behar ditu patatak bestela. Errengo zego olioa eta patata egin gabe. Zuma dira bat, hori gatatzeko olioa eskar. Bai. Hola, olio pixka fuerte da hola eta patata txikia bere lango dira. Hauek oso ondo. Listo. Hemen, zea, xukatzeko. Bai. Txiko diogu, eta horri, nahi badazu botako diogu ja txipiroian tinta. Bera, bai. Salsa egiterakoan, nik etxean egiten dutena, da, momentu honetan botako nioke ardo txuri pixka bat. Bai. Utziko nuke evaporatzen ardo txuria eta kubrituko eta botako nioke tinta. Bai, pixka matxakatu da. Pixka matxakatu da. Bai. Eta gero botako nioke ura eta fumeta balin badaukagu, pues fumeta hobeto. Bai. Eta irakingo genuke, trituratuko genuke, bueno, eta gero kolatu, eta listo. Eta hau izango zen, trituratu txibilekin da dana? Bai, txibilekin da dana, holonek sabore gehiago izateko. Bai, horretako aprobetxatzen dugu, aletak eta solatzen hemen ez daukaguna, gorputza dugu, beste guztia. Erruak eta txibilekin da, toriana. Saltzan ezako. Vale. Orduan motako diogu pixka bat. Orduan saltza beha txibilekin trituratu da? Bai. Sabore gehiago izateko. Zabetik ustean ikan, Bai. Hori da. Bai, ditutu normalen txibilek eta gero tintein, dana batin da, txibilekan, tintan. Baina nola, hemen ez ditugun behar... Bai. Beste guztia, hola txiko dugu, eta listo. Bale. Hau ja prest daukagu, ia. Eta hau egiten bukatzen bitarten, sartuko dugu patata krema xifoian, karga bat sartuko diogu, eta listo. Eta bezea teatzen da, ez da? Bueno, a ber. Kusiko dugu. Kusiko dute. Azkenean ez dugu ikusko, krema txuri bat eta azpikaldekoa, ez da ikusko, baina gero sorpresa dago. Bale. Nik uste hori patata hori ja... Listo, atzeko moduan? Bai, atzeko moduan ja pixka gorritu da. Pixka gorritu da, gehiago gorritzietzen da, ez da? Hori da. Hori da. Bale, orduan horrek kanpoa. Atzea egingo dugu. Habek, daldu hau txiki dira, lauke txiki-txikiak. Bai.
azkar egiteko bestela. Beharreko genuke denbora gehiago, olioa bajuago eta horrela. Listo orduan, Listo. Bale. Hau baita listo daukagu, dena konpotatu da dago ja, gozoa. Bai. Eta ja, plateran jarriko dugu. Bai, Bai. Listo, hau ez da bihar. Jandeko jugu mendi baita. Jarri, lasai. Eta jarriko jugu. Fonduan, horixen. Txipia jarriko dugu fonduan. Gero, patata jarriko jugu. Honek ematen dio beste textura bat, baita, pixka bat kurgentia. Bai. Orduan, baina ez da ikusten. Toke fashion daga honek, marmitak honek, Beste eta izan, zen marmitako. Desberdina. Toke diferentiak, Eta hau, pompoxoa pixka batek geratzeko, ez geratzeko fin-fina, botako diogu. Gainetikan, pixka bat lana tapatuz. Eta hemen sartuzuna, otzo dongo balitz, hau ertentzen da, ze arrotu bezala, ez da, izere jokin bezala, ez da? Hori da, eta hau, tomate hautsa deshidratatua, pixka bat. Eta horra dibidez, espiratu jozu zerratikan sartuzun. Porque hola ikusten dugu, ja sartuzun bezala, berrinduta bezala, ez da? Eta horrek zer eman dio kasu honetan. Honek... Aizia sartzen zaio, baina... Aizia. Hori da, aizia eta egiten du krema bera, pixka bat, arrotu egiten du. Hori da, arrotuta aterakoan. Aparra bezala, ez? Hori da, aparra bezala. Aize hori izan, ez da? Salda beharren izateko, pixka bat hori da, eurosua eta aguan geratzen zaigu pixka bat krema bezala gogu. Hori da. Hori, aize hori jumen jo lehenotik jo, azken ukituak izan, da estatu ingo bat, marmitakoa, txibile marmitakoa. Tipula eta piper berdea juliana eran ebaki eta oliotan zuestitu. Patata zatiak uretan egozi, esne gaina gatza eta gurina gehitu eta guztia birrindu. Tipulari txipiroi zati txikiak gehitu eta zuestitu. Eta txipiroi tinta bota. Birrindutako patata purea zifoian sartu. Patata lauki txikitan ebaki eta frijitu. Osagai guztiak platereratu. Eta tomate azal deshidratatu hautzez gozatu.